Kaixo ikusentzuleo, hemen hasten da zientzia gunearen atal berri bat. Gaur jorratuko dugun gaia energia izango da. Egungo gizarteak sekula baino energia gehiago kontsumitzen du, eta krisi energetikoa aipatzen da sarritan. Honetaz mintzatzeko kalera atera gara. Oraingo teknologia eta lehengoa diferentzia asko aldago beraien artean. Bai, lehen eguzkisekin batera altzatzen gina lanera juteko eta eguzkiseia juten zanean, ja, etxien gozen. Hala, ez genuen ardenik gastatzen. Ez oingo parrendera batzu bat moduan, Pilua farola gombia dia piztuta. Oain kulpaz. Bai, eta gainera etxe guztixak elektrotros nazketerik daude. Ez duen enpresteta dago guztiako. Bai, zera zeinieko zuen energia kontsumo hori bajatzeko. Bai. Zer iritzi duzu energia berriztatzailearen erabilpenari buruz? Energia berriztagarrien apustua egin behar dugu. Hau da, uraren indar, haizearen indar, eta eguzkiaren berotasuna erabiliz hauek ez direlako bukatzen. Eskerrik asko zure iritzi emateagatik eta hurren arte. Diren ejekutibei pare bat galdera egingo dizkiegu. Mesedez, bi galderei erantzungo aldizkiozu? Bai, lasai. Zer pentsatzen duzu energia berriztagarria eskuratzeko? Bizilekuetan energia berriztagarri ezberdinak erabili ditzakegula. Euski plaka teknikoak, plaka fotovoltaikoak, aire sorgailu eoleko txikiak, eta gaur egun ezin dira ahaztu itsas energia eta energia geomorfikoa. Garbi ikusten da energia ez dugula behar bezala erabiltzen, eta horrela jarraituz izugarrizko arazoak izango ditugula etorkizunean. Beraz, zentzugunak izan gaitezen eguneroko erabilpenean, eta besterik gabe, hurren arte.